Oiturari jarraitu zurtarriaren bostean larun bat honetan ekialdeko erregemakoak Gernika Lumora ere helduko dira eta kasu honetan trenez helduko dira. Euren ibilbidea bosterdiak bueltan hasiko dute gernik Lumoko tren geltoki nagusian bertatik hasi eta kale desberdinetan barrena egingo dute kabalgata edo ibilbidea. Gogoratu tarte honetan beste kale batzuetatik bideratuko dela trafikoa. Beltxor, Gaspar eta Baltasar musikaz eta dantzez lagunduta egongo dira ibilbidea eta zeharkaldia egiten, Gernikalumoko kale nagusietan barrena eta atzeden hartu ostean foruen plazan egingo dute euren agurra eta ume eta gurasoekin izango dira euren opariak eta gutunak eman eta jasotzen.